Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat gaur Arrankudiaga Zoioko udaletxean batu gara, Arrankudiaga Zoioko alkatearekin eta Arakaldoko alkatearekin. Gure asmoa zen hobeto ezagutzea zer gertatzen ari den ur zikinen tratamentuarekin zonalde honetan. Egia zen nahiko grabea da dagoen egoera. Ur zikinak ibaira isurtzea bizigaran garai hauetan, daukagu ardura politiko bat, daukagu legeak ez dugu zela betetzen, Europako zuzentarauak ez dira betetzen momentu honetan, eta daukagu bai ingurumenarekin ardura bat, eta beraz, gure konpromiso hartu dugu, honi, puntu baltz honi, saneamendu aldetik irtenbide bat emoteko, gauden erakunde ezberdinetatik lan egingo dugula, bai Madrilen, baita ere legebiltzarretik eta baita ere Bizkaiko Foru Aldundiari bere ardurak eskatzeko bai batzar nagusietatik. Eta beraz, hemen gauden bai legebiltzarkidea, bai batzar nagusietakoa eta ni neu senatutik konprometitzen gara erakunde ezberdinei eskatzen soluzio bat berehala momentu honetan saneamendu arazo honi irtenbidea emateko.